helburuak bi dira. Batetik, hilabete guzti hauetan lantzen egon dugeran bezala, indarkeria matxistaren kontzeptua zabaltzea, eta zabaltze horretan esan nahi duguna da, indarkeria matxista ez dela mugatzen, erailketa edo jipoietara soilik, baizik eta asko zabalagoa dela eta modu askotan eragiten digula. Eta bestalde, argi utzi nahi duguna da, emakumeok, indarkeria guzti horri aurre egiten diogun emakumeok sujeto aktibo gerala, ez gerala biktima pasibo, eta horregaitik prest hori edo erantzunean jartzea enfasia, izan ere erantzuten ari geralako denbora batetik ona, eta gaur ere hori erakutsi nahi dugulako, ez? Prest gaudela eta aurrean topatuko gaitula indarkeria guzti horre. Oraindik ere larria da 21. mendean feministok prest egon behar izatea gure burua defendatzeko erasoen aurrean. Konturatzen ez garen eraso sutil asko jasaten ditugu egunero, erasoak ez dira bakarrik bikotekideak jotzen dituen emakumeek pairatzen dituztenak, erasoak egunero jasatzen ditugu, politikan insultatu egiten gaituzte, gerretan askatearen azkenengo zatia gara, inork ez gaitu kontutan hartzen, kartzelan besteak baino egoera latzagoa daukagu, oraindik ere emakumeen kontrako biolentziaren espresioak milaka dira, eta feministok prest gaude horri aurre egiteko, baina beharrezkoa da, hau bezalako mobilizazioak egitea gizartea konturatu dadin, hau ez dela lau gizon erok emakumeen kontra antolatu duten gerra bat, hau dela oso ondo egituratutako sistema matxista baten ondorioa eta guztion eskuetan dagola hau aldatzea eta beste ikuspegi bat ematea. Eta horretarako politika feministak beharrezkoak dira, eta gaur egun politika feministak aldarrikatzea edo Marten bizitza dagoela esatea antzerako zerbait dira oraindik. Bueno, com que nosaltres som del feminisme internacionalista, també és una manifestació, una convocatòria nacional que estem molt contentes d'haver pogut venir a compartir. Ens sembla que hi ha hagut alguns fets darrerament, especialment en aquesta ciutat, a Gasteiz, que han generat també alguns debats interessants sobre els feminismes, i estem contentes de recolzar la convocatòria i de reforçar aquesta idea de que hem de veure que la violència de gènere impacta en molts més espais dels que ens imaginem, de que hi ha molts més feminicidis dels que s'arriben a comptabilitzar i que finalment tenim un repte col·lectiu de situar en l'agenda política, institucional i de carrer la lluita feminista, sobretot pels moviments d'alliberament nacional i social, que sabem que sense l'alliberament feminista no hi haurà ni independència plena ni socialisme complet. Deialdiakin bat egiten dugu, hiru arrazoi nagusi gaitzi batetik nahi ditugulako indarkeria matxista guztia salatu, ozen esatea nazkatuta gaudela, nahikoa dela, eta nahi dugulako baitzere mugimendu feministan kontrako kriminalizazio guzti hori salatu, eta identifikatu jasatzen ditugun, emakumeo jasatzen ditugun indarkeria matxista guztiak. Nik uste bezala importantea dela emakume klasea aldarrikatzea eta emakume klasea sentitzea. Gaur ezinbesteko da Gasteizen egotea, besteak beste etengabeko arazo bat delako emakumeen aurkako indarkeriena, etengabe borrokatzen dugu eta bisibilitatea emate aldera mugimendu feminista egiten ari den etengabeko lanari, eta guk egunero emate ditugun erantzun hoiei ikusarazteko, indarra biltzeko ere bai eta elkar ezagutzeko, elkar ikusteko, eta nik uste dut berri indartuta aterako garelako mugimendu bezala eta bakoitza bere aldetik ere bai.
situaciones en ningún lugar del mundo. Durangotik eta ni Arratiako partetik, bediak. Eta zer modu nahi zate pasatzeguna? Oso gustora. Bai. Ibilizate manifan, kontzertu? Bai. Ekitaldia oso polita izan da, oso emotiboa. Eta oso anitza, bai. Eta zergatik erabaki duzue gaur ezinbestekoa zela Gasteiza etortzea? Uste dugulako momentua zela erantzun kolektibo bat emateko, benetan erakusteko hemen gaudela eta feministen artean zaretzeko. Bastanetik, Lekaroztik. Eta gaur izan den mobilizazioa nire ustez Euskal Herri mailakoa beharrezkoa zela aspalditik eta gaur antolatu da eta oso garrantzitsua zen hemen egotea eta hemen gaude.